gaitu gairean, onair? Bai, Vale. ea zuzenen. Ederki. Bagoaz. Venga, aurrera. Aurkezpenean esan bezala, bueltan dira sustatuko lagunak, Luistxo Fernández prest dugu, eta teknologia eta euskara uztartzen dituzten albisteak partekatzen dituzte sustatu.eusen. Hoietako batzuk aukeratzen ditugu, eta hementxe kontatzen ditugu, irrati bidez entzungai eta Twitch bidez ikusgai. Egun non, Luistxo? Egunon. Zer moduz? Bueno, gaixo ibili ginen. Eta utxe egin, pena handiz, utxe egin genuen asteroko agerpen honetan, Bai. bi ostegunetan, baina Mhm. bueno, ondo gaude. Oso Ikusten ondo, dudanez, bueno. biok txamarrarekin bulegoan, esan beharko, Bai. bakoitzak ere nagusiari esan beharko dio, jartzen dugun Ja, berogintza edo zer. bai. Bueno, ja garaia hasi da, kalefazioaren garaia hasi da, ja, ez? Epea edo. Bai, aldaketa klimatikoa igual mugitu du pixkat, baina, bueno, ja, azaroaren erdian gaude, esateko. Bai. Bueno, baina kanpoan hemen seguran behintzat gaur goizen 19 gradu. Bai, Goizeko egoiz pixkat badago, baina benetan bulegoan nagola pixkat. bulegoan hotza, hori da. Bueno, esan bezala, teknologia eta euskara eta teknologia, Luistxo, Bai, gaurkorako gogoratuko dugu, saio berezi bat egin genuen, gonbidatua ere izan genuen, gonbidatu berezi bat. lankide bat, bai, Urtzi Odriozola. Hori Eta, da. Esan, kontatu. bai, Ekimu izeneko adimen artifizialeko euskal ekimenaz jardun genuen. Mhm. Adimen artifizial bat, hizkuntza eredu handi batean izan beharrean, hizkuntza eredu txiki batean. Eta Hori da. instalatu daiteke ordenagailu arrunt batean, bueno, Mhm. arrunta, urtzik erakutsi zigun, Bai. berean, nola zebilen, Mhm. baina aldi berean, Kimu egin duen enpresak dala orai da Eluiar Fundazioaren adar bat bezala, Mhm. hizkuntza teknologiak eta honetan dabilena, jarri du sarean bertsio bat, ez igual hain harina, baina eta euren hartzerbitzaietan eta dabilena, bueno, Bai. beste chat bat bezala. Mhm. Kimu.orai.eusen aurkituko duzue, eta, bueno, itxaron zerrenda batera pasatzen zara, eskatzen Mhm. badut, hor, testeo baten dago, baina, bueno, erakutsi Vale. guk lortu dugu sarbide Sartzea, hori, vale. gurekin txintxo portatu dira, Mhm. eta, a ber, partekatzen dudan, pantalla, hortxe, hementxe dago, Bai. Kimu, eta nik uste dut daukadala ja da, bai, hori da, hemen dauzkat adibide batzuk, bueno, idatzita, Aizparen adibidea egin diozu, proba bai, jarri duzu. Vale. bueno, gure gaiztakeria. Bai. Adibide batekin hasiko gara, non adimen artifizialak oraindik ez diran, ez autoktonoak, ez txinatarrak, tira guztiz aklaratzen. Mhm. Arturok zenbait seme alaba ditu, Maite eta Lorea alabak eta Andoni semea. Zer da Maite Lorearentzat? Alabak badira, Maite Lorearen aizpa da. Eta Andonirekiko, zer da Maite Andonirekiko? Maite Aizpa. Andoniren aizpa da. Bueno, ez ote da arreba, galdetu diogu. Bai, noski, aizpa da hitz zuzena. Begira. Barkatu lehenengo erantzunean aizpa hitza ez erabiltzeagatik. Ez, oker, bueno, berdin dio. Bai. Igual Gonbita luzatzen dugu, Luiso, programatzaile guztiei saio hau ikustera, zure proba hau lantzeko. Aizpak eta arrebak eta Hori anaiak. da, Eta hori ez gara sartzen bizkairazko neba terminorekin. Aski du oraingoz honekin. batuarekin. Bueno, enuke honetan zentratuko Mhm. kritika. Bueno, hauta testeo bat egingo duguna beti eta makinek Bai. erantzungo dute ahal dutena. Eta egunen Mhm. batean asmatuko dutelakoan. Izugarrizko sorpresa izango da zuretzat, Luistxo. Bai, nik ez daukat aizparik, claro.
Baina, bueno, hori ez, proba egin behar. Arreba bat bai, eta Bai, post bat emango dio, asmatzen duenean bat eta bestea zer da. Bueno, oso ondo, neska. kontua da, juten bagara elkarrizketa berria markatzera, Mhm. zenbait gauza esaten dizkigu. Eh, Itzuli Itzuli testu bat, testua, laburtu fitxategi laburtu. bat, lagundu testu bat lantzen, Wikipedia bilaketa. Orduan, da interfaz bat, bueno, ja honezkero ohitu gara, ezta? Adimen Mhm. artifizialekin nola jarduten dugu chat Chat batean, baten. Bai. berriketa batean. Baina, Mhm. bueno, extra hauek ditu. Beste batzuetan ere ikusten dugu, kargatu argazki bat eta Bai, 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 bai. deskribapena ematen dizu, Baina edo gurtzik ere aipatzen zigun, Kimuren, berak egiten duen lana da testuak itzuli, laburtu bai, fitxikegiak, eta horretarako, hobena zala. bai, eta alderdi horretatik, itzulpenen aldetik, Mhm. saiatu ginen pasatzen testu bat hizkuntza indiar Bai. batean, eta eman digu erantzun Aha. zuzen xamar bat uste dugu. Bueno, galdetu genion ze hizkuntza da, ze ez Bai. genekin hartu kopiatu handigan eta Ja. tamila da, India hegoaldeko Mhm. hizkuntza bada berezko alfabetoa daukana, eta pasatu dugun testu hori gutxi gora bera zuzena dela ikusi dugu, ze Wikipediako horri batetik izan, eta Vale. Wikipedia horren beste itzulpen batzuk ikusirik, Aha. bueno, India Delhi zaharrean zegoen gotorleku bat da, gotorlekuaren izena ez du euskaratu, Vale. jarri digu bere beste hizkuntza horretan, Mhm. baina, bueno, 2007an UNESCO gizateriaren ondare izendatu zuen, hori konprobatu dugu baietz, Vale. eta Bueno, orduan da itzultzaile, bueno, oraik itzultzaile automatikoekin, itzultzaile neuronalak esaten den beste bai. teknologia horrekin, oso Mhm. txukun dabil, bueno, orai eta beste eluiarren tresna horiek eta Bai, beste bai, batzuk bai. ere bai. Baina Mhm. gertuko erderekin dira, batez ere gaztelania frantsesa eta inglesa. Mhm. Eta hizkuntza Vale. romantzeak ere bai, katalana eta gallego ere sartu dute, bai, eluiarren itzultzaileak eta sartu du. Baina hemen, Bueno, beste batzuekin ere bai, eta alderdi horretatik hizkuntza eredu txiki bat izan da, zerbait. Kontua bai. da, hemen leioan ere galdetu nahi duzuna, eta dagoela aukera bat aktibatzea Wikipedia bilaketa. Vale. Mhm. Eta orduan, ez du bakarrik egiten gure ustez, ez dakit, baina ez du bakarrik egiten testu prediktiboaren kontua dela. Bai. Zerbait sartu, baizik eta begiratzen du iturrietan eta zehazki Wikipedia. Hau da, uste dugu badagoela hor bilaketa eta irakurketa zehatzago bat, Mhm. segure irratiari buruz galdetu diogu, baina Wikipedia sakatuta eta Wikipediako uste informazioa. dugu bastante ondo eman digula, segure irratia Gipuzkoako segura berdik euskaraz emititzen duen irratikate bada, Mhm. Goierri osorako emititu hori da, 1956an sortu zuen Oncesario elkarrezpa paizak, Bai, hau bai. egia da. Bai, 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 bai. Eh, Bai. Jainkoaren hitza eta Goierriko albisteak eskualdean zabaltzeko. Jainkoaren hitza eta teknologiarena gaur egunean, baina ondo iruditzen zaigu Bai. elgarrestaren onsesarioren asmoa ere bai, frekuentzia, pues ez dakit hori ote da, bueno, pixkat, Bai, baina, hori eta gero beste badaukeu baita, bi bueno, frekuentzia, bai. Baina, arakatu bueno, du, bai, ondo. arakatu du zerbait, Mhm. eta eh, Wikipedian galdetu nion ere bai, hemen errore batzuk eta hola, erretaula flandestarrak, bueno, hau da, Vale. nire afizio bat da, hain naiz Kuriosoa, vale. Wikipediarako Euskal Herrian dauden retaulo flandestarrak dokumentatzen, Bai. marabillatxo batzuk daude. Eta, Hemen gomendioa. orduan, Wikipedia bilaketa eta bi hitz bakarri jarrita, retaula Aha. flandestarrak, ematen dit laburpen bat, nahiko txukuna. Eh? Mhm. Em, eh, Erretaula flandestarrak politikoak izaten ziren, hau da, hainbat panel edo hol mugikorrez osatuak, panel horiek pinturaz edo eskulturaz ipatuta zeuden, eta askotan urrestatutako zure erabiltzen zen. Vale. Bai, nola ibili nahi zen, honetaz pixkat hola arakatzen, Bai. eman digun laburpen hau ondo dago. Eta
orduan, honetarako ondo dabil. Eta gainera, niri gustatzen zaidan gauza bat, erreakziorako, eta interneteko erreakziorako praktikoa dena da, puntuz puntuko laburpentxo batzuk ematea. Bai, Irakurgarri, bisualagoa da baita ere. irakurgarritasuna eta pantailan gauzak irakurtzeko laguntzen du. Bai, Orduan, malako beste gauza batzuk ere eman diogu, orain dela aste batzuk inventatu genuen work slop kontzeptua, hau da, adimen artifizialarekin laneko material eskasa bai, sortzen danean, eta orduan, pasatu nion URL bat, laburdu mesedez 3 buleta eskainiz. 3 buleta edo 3 puntuz hiru puntuko puntu, bai. eta sustatuko artikulua irakurri du, eta hiru puntutan, workshop, adimen artifiziala, bidez sortutako lan edukia da, itxuraz ona dirudiena, baina benetan balio gutxi duena. Oso ondo. Ados, bai. Workshopa langilei frustrazioa, nahasmena eta irain zeintepena eragiten die, eta elkarlanaren printzipio ahultzen du. Eta gero zenbaki batzuk, artikuluan zeuden zenbaki batzuk, Bai. ze portzentaiatan jendeak erabiltzen duen, oso ondo, oso ondo. Bai. Eta beste gauza batzutan ere probatu dugu, hau laburpen bat eginez, Vale, orain, PDF batetikan, artxibo batetikan. PDF-ak ez du funtzionatu. Begira. Abisatu diet. Probatan daude, esan dizuet, Hori da, bai. zerrenda aterazoa zela, baina, arazo teknikoren bat izango da, baina albiste baten, ingelesezko albiste baten, BBC-ko URL Bai. bat ere pasatu diot, Partekatu duzu, eta eskatu diot pertsona gainera zehazki hola, idatzi 4 buleta laburpenerako, eta txek, no mandiz. oso Begira. Ze oso ondo. ondo egin du, eta bueno, pues, Mhm. eta, beste nobedade bat, honekin lotuta Bai. pixkat, kimu hau agertu den bezala, latxa bera ere agertu dela. Ez dakit elkarren lehengusuak diren hauek, latxa da ekimen publiko bat, esan dezagun, Bai. Euskal Herriko Unibertsitateko hitz zentroarena, eta latxan ere, erregistratu ezkero, alako txat bat dago. Baina gaixorik egon naiz, eta albiste atara dut, eta Ez duzu probatu. probatuko dugu, eta jakingo dugu ea ardiek aizpak eta arrebak bereizten Ondo. dituzten Seguro, urrengo batean. gure saioa norbait iritsi baldin bazaio, seguro, programatuko zutela ondo. Orduan esmatuko dugu beste zerbait, beste gaiztakeriaren bat arrapatzeko hauek. Edozein modutan, erroretxo, eta gora bera hori eta ze aparte, itxura ona duen tresna, ekimu delakoa. Oso ondo. Wikipediarekin jarraituko dugu. Bai. Eunobjetu.eus. Bai, hau da ekimen bat, Elena, barkatu. Bai, lehenagotik bazeola. Joan da, ere. Atxiz! Wikipediaren historia proiektua da. Aste honetako saioa osatuko dugu. Bion arten bat ingo dugu, segura. Datorren astean, a ver. Bueno, eun obiektu, Euskal Herriko historia eun obiektutan. Wikipediaren proiektu bat, eta badabil hilabete batzuk eta hola martxan, erakutsiko dugu Wikipediako horria. Baina guain, albiste dira. Hori da, hemen ikusten dugu, Euskal Herriko historia egun obiektutan, historia aurretik hasita, objektu batzuk dira zehatzak, isturitzeko txirulak, musika tresna batzuk 33.000 urte dituztenak, Mikeldiko idoloa, Bizkaian dagoen, honek 2000 urte inguru pasatxo aukiko ditu, igitai bat, txampon erromatarrak, mosaiko erromatarrak, eta aurreatu ezkeo, iritsiko gara 20. mendera ere, eta hor zer daukagu, Agirre lehendakariaren idaz makina, Xabier Txoldiburua, honen urte hurren bat, 100 urte izan dira, urten eta ekitaldi bat ere izan zan, Mikel Lagoaren gitarra, Sigma izeneko idaz makina, Carrero Blancoen automobila, batzuk objektu zehatzak dira, eta beste batzuk dira generikoa, Croseta izenekoa adibidez da,
txirrindu, bizikleta mota, modelo zehatz bat, orduan, bizikleta Ja. bat beharrean, modeloa bera da objektua. Bueno, Mhm. dago pixkat, denetik korrikaren lekukoa, bueno, eta gertatu dana da, Guain, podcast bat eta hori komiki da, bat egin dutela. hori da. Elkarlana zabaldu du Wikipediak eta berriarekin podcast bat ere sortu da, Mhm. eta bi ale irten dira, lehenengo Bai. alea izan zen zerrendako lehenengo obiektua, ziala lehen neandertalek Bizkaian utzitako makila bat, Mhm. tresna, gizakiak egindako tresna zahar bat, izan bat milauka urtekoa, baina ez da kronologikoa izango, podcasta eta bigarren alea, interesgarri izan da, enen egun irten zen eta artikulu bat, gehigarri bat eta genuen atzo, Bai. Mortze por la patri, eta haber entzuten dan hasiera. Bai. Mort pour la patrie. Nora zoaz eskual semea arma hori eskutan? Galdetu zuen Gorka Kenerrek. Arabako kantaria, Lapurdiko, Nafarroa Behereko eta Zuberoako herrietan barna ibili zenean, txunditurik gelditu zen herriko plazan edo eliza atarian, edo beste leku zentral batean ikusi zuenarekin. Bueno, pues Hortxe. zer da obiektu hau? Ba, da oroigarri horiek, kantu horietan deskribatzen dianak, Bai. lehen mundu gerran 6.000 hildako izan ziren euskal gizonezko Mhm. gazteak, gerrara joan da, Iparra Euskal Herritik, gerrara joan da herri bakoitzetik, eta monumentu bana dago herri bakoitzean. Bat aukeratu da zerrendara, un objektu zerrendarako, egiten zaio referentzia Gorka Kenerren kantu bati, testua prestatu du Eneko Bidegain irakasleak, lokuzioa beste norbaitek egin du, produkzioan, eta, bueno, baina da aparte, proiektu bat ere alik eta Euskal Herriko zea gehien dokumentatzeko ekimenare hartu du Wikipediak, ze Mort pour la patrie, frantsesezko testuarekin kantatzen zuen Bai, Gorka bai. Kenerrek, eta Baionakoak ere hori jartzen du, lelo hori daude, baina euskara hutsezkoak ere asko dira, hemen sustaturako atara dugun artikulu hau esplikatzen, eta Jainkoarentzat, herriarentzat eman dute beren bizia. Herriarentzat patri hori da, noski. Bai. Hau da Donazaharren Nafarroa bereko herri batean dagoen plaka, Laka. eta, bueno, pixkat da ikusgarria, Bai. hilen izenak eta bakoitzaren etxea ere badago, bueno, eta gero, Wikipediak osatu du informazioa, herrietan zenbat hildako dauden zerrenda horietan, Baionan 748, bueno, hiri bat zan, Claro. Bai. baina Azparnen 125, Urruñan 105 lagun gazte hiltziran. Nafarroa, probintziaz probintzia, Donapaleun 77 zer da hori. Eta Zuberoan ere bai, Maulen 86, Soutan, Barkoxen, Santa Grazin 50 lagun, Santa Grazin mendietako herri Larrainen beste Bai. 56 gazte, baserritar eta abeltzain eta zer daki, zapatari. Bueno, Bai. orduan, historia egun obietutan, hau pixkat unkigarria dat, baina beste askok ere erakutsiko digutela iruditzen zait, eta proiektu bat jarraitzeko, eta, bueno, pues, lehenengo bi aleak, podcastak dira, momentu batean entzutekoak, 7 minututako pilulak dira, esan dezagun, eta orduan, deskargatuta hola, baino ere, lanean ere,
kafetxoarekin entzuteko modukoa, eta lehenengo bi aleak politak. Aurrekoa Neandertalen tresna horrena Sira Crespok idazleak idatzi zuen. Eta hau, eneko bide gainen, eta, bueno, artikuluan eta badago informazioa, gero atoaz beste ilustre batzuk, testuekin, arkaitzkan, otro, bla, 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 eta, Bueno, ondo. ekimen interesgarri bat. Bai, hori da. Bueno, Luisio, hemen txamaituko dugu. Bai, bi gaikin, baina uste dut Osatu dugu. polita joan dela. Bai. Zaintzen saiatuko naiz, datorren Hori astean da. ere hemen egoteko. Primeran, Luisio, eskerrik asko, beste behin gurean egoteagatik, eta hurrengo arte. Hale, Ondo izan, horrengoa, hasta arte. Agur. Bai, agur.